Etxetik atera naiz, amaran egin dugun gaurko ekitaldira joateko. Auzoan topo hartu dut, eta bidean nindoala pentsatu dut zenbat gauza gertatu diren azken 10 urte hauetan Eneko Goia alkate izendatu izan zenetik. Oso harro sentitu naiz, Anoetako geltokian irten naizenean eta urte hauetan egin den obra ikusgarrienetako bat ikusi dudanean. Carlos Lehena zeharkatu dut eta Amarako batzokira iritsi naiz. Han zeuden dagoeneko lankide, lagun eta alderdikide guztiak 10 urte hauek ospatzeko antolatutako ekitaldian. Aurretik, Amarako batzokiak hainbat kide omendu ditu, hainbeste urteetan egindako lana eskertzeko. Neon zeintzaienetan lan handia egindako personak dira, eta horregatik jaso dute merezitako aitortza, aurreskua eta guzti. Eta jarraian, ekitaldia. Ohorea da Joan bezalako bozeramaile bat izatea, eta ohorea da azken 10 urteetan Eneko bezalako alkate baten eta bere lantaldearen parte izateko izan dudan aukera. Gipuzko Burubatzarreko presidente berria zuzenean entzuteko aukera ere izan dugu, eta alderdiaren etorkizuna esku honenetan dagoela uste dut. 10 urte pasa dira bai, baina ilusioa eta gogoak berdinak izaten jarraitzen dute. Zorionak EAJ Donostia.